pozik, ez? Notizia entzun horien sekulako posartu noan. Nik uste ondo preparatu nahiela txapelketa jokatzeko. Igual esan izan irabazi genuen, baina esan izan ere partidiko onena. Urreisti eskumaz. Eta lortu du helburua. Azkeneko tantoetan agertu da berriz ere, Einaut. Nik Gorka aurten ezagutuet jokatzen lehenengoz, ez? Eta esan ziren Gorkakin jokako noala oso pozik, ez? Nik uste lehenengo partido oso on bat egin zoala, niri nervioso ikusiala eta saia usala niri laguntzen. Nik egoan profesionala zine, baina bastante harinotik noin nire fizikoa prestatzen. Ez izan badaren DBH nagoela eukin noan rotura de fibras bat gemeluan, eta holaxea hasi nintzen, gero gustora nagoan, eta ikusi noan ondo preparatzen nintzala fiziko eta horretxo segin noan. Dana, nik uste hasieran gorputzaren reflekuak eta bai ez, azkenean hor sakiatatzakoan da bipa eta kanpo dagoetan direkzioa aldaketa asko egitzeu eta hori preparatu egitzea bai horkatiak, nik horkatietatik sufritxu betela horkatiak belaunak eta hortako preparatu egitzea eta ero nik uste azkeneko bloketan indarreko ariketatan sartzen gala gehiago. Bultza fuerte aurreko hankakin, cambia. Eso es. Eta frena goran, hor, hobeto. Depende temporadan ze momentutan no ze prestatu behar duen, pues gehiago zentratzea indar maksimoan, potentzian, pixkat bere beharretara. Bultza, eso es. Eta oan ja aprobetxatze dut eta rendimenduko ginegitz ordu terdik. Orduan lan potentego bat eta kompletego bat saiatzea sartzen. Lehen beste bizitza bazan, lehen kontatzen zegoena. Nik uste doan ja gehiago zaudekela profesionalizau deula kirola, gehiago preparatzen gehala nok ere. Profesional mailan dozen isa gehienak preparador fizikoekin daizela, ez? Bakitxo honek Barandik eta honanak Gernikan beste zentro batean joten direla. Barandika oso fuerte du, ez? Nik uste bai fuerte honen harin gero hanka oso harinak gala, orduan oso preparatuta gala eta ondo plantatu behar dugula gure estrategisia Barandikai aurre etxeko. Goizan hasi nahi jokatzen, oantxe hausi izan lehenengo torneoa. Nik uste nire maila hartzen nikola eta lotzabe jokatzen hausi da nire jokua. Baina nik uste Gernikako Gran Slamian pasau zana ez tetela ondio esplikatzen, ez? Barandika eta Basken kontra segulako partidua inoala, ez? Nik uste on momentuen eukieten partidiko nena hori izan dela. Gero urrengo hastian segulako repaso eman zian biharritzen eta ero Muturuko txapelketan, ez? Hori neure txia zen da hori irazin bihar zen. Lan zaiako ikeo, ez? Lopezek pelotasko sartzeu, pelotasko mogitzeu, betiko agresibitate horrekin jokau biet, tantua ondo landu eta nik aurrean dagatenian amaitxu, ez? Ni ustete bai guztia esatela igual rematiak eta olako esagitzen dagoen publikoan txaluak eta olakoak entzutzea ustez esaten bat da eta motibo txina hila olako gauzakin, ez? Gure grupoko favorito eurak dela eta txapelketako favorito maksimoak eurak izango dela, ez? Aritzekin batea. Ez nik ez da botele zoitxurarik gimnasioa joteko nik ez da gitzatez ariketak itxen. Orduan txartu itxen baduzu ariketak kaltegarri xe da zure gorputzentzako. Ez dago denporarik entrenetako. Ilin pare bat biderko horrik egin da, ja. Aritze ez da izutxen, ez? Nik uste zaindu gala behar, bai? Baina gero Aritzek kantxandakan magixia hori hemen gimnasioan ez da lortzen. Nik uste kantxean hainbeste ordu sartuta zer lortzen dela hori, bai? Haietzen da nik uste fisiko hon bat gala, fondo hon bat, baina gero ez dut ikusten indarko pelotari bat ez da. Orduan nik uste teknikoko jokagarra joa eixo gala.